Gaur egun, enpresa askok adimen artifiziala erabiltzen dute langile berriak hautatzeko. Algoritmoak milaka curriculum aztertzen dituzte segundo gutxitan. Algoritmoak erabakiak hartzeko iraganeko datuekin entrenatzen dira. Hau da, aurreko kontratazio prozesuetako informazioa erabiltzen du. Baina datu horiek alboratuak badaude. Algoritmoak ere alboratuak izan daitezke. Historikoki, sektore batzuetan gizonezko gehiago kontratatu dira. Sistemak profil horiek egokiagoak direla ikas dezake. Horrela, teknologiak neutrala dirudien arren, benetako munduko desberdintasunak erreplikatu ditzake. Ingeniaritzaren bidez, arazo hau murriztu daiteke. Datu anitzagoak erabiliz, algoritmoak aztertuz eta diskriminazioa detektatzeko sistemak garatuz. Adimen artifiziala tresna oso indartsua da, baina teknologia bidezkoa izatea diseinatzen duen pertsonaren arduraren parte.